Baionan hiriaren bihotzean etxeak erortzeko irriskuan, kezka gero eta handiagoa da berehala erreportai berezia. Endaian Euskararen aldeko hilabetea aurten ere dozenaka hitzordu gure mintzaira indartzeko. Baigorriarrak ere gisa bereanari maiz, atzo libertimendua ospatu zuten handizki berira. Arratsaldeon Basen Nafarroatik, hemendik Baigorritik agurtzen zaituztegu. Horiek oro eta gehiago berehala aipatuko ditugu hementxe iparraldearen orenean ongi etorri deneri. Erortzeko arriskuan dauden etxeen gaia denon ahotan dago azkenaldian Baionan. Prebentzio zeuren etxeetatik joan behar diren familiak edota pitzadurak dituztenen kasuak. Baiona erortzen ari da entzuten da ezkerreskuin, eta herriko etxeko hirigintzako arduradunekin izan gara egoera zein den argitzeko. Votre terme selon lequel la ville s'effondrerait du tout. Inolaz ere argitu nahi izan dute. Mezu lasaigarri bat eman nahi izan dute, baina zifrak hor daude. Le mot effondrement, mais il y a un risque qui justifie que des mesures immédiates soient prises. Donc on a 7 situations de péril. Zazpi eraikin daude une honetan berehalako arriskuarekin eta 30 inguru arriskuarekin, baina ez berehalakoarekin. Kaltetuetako bat da Benjamin. Actuellement, on était parti d'une rénovation. Eskailerak berritzen ari gara eta bestalde ondoko etxe bizitzaren egoeragatik eta abearen egoeragatik ere abisu egoeran gaude. Hau da, nahita ez lanak egiteko beste fase batera pasa aitzin eta ondorioz on va devoir évacuer au minimum un mois. Gutxienez hilabete bat joan behar gara etxetik. Baionako irudi ospetsu honen gibelean eraberritze lan handiak egiten ari dira azken urteetan. Enpresa horietako batean egiten du lan Pierre Dukasuk eta hainbat etxe bizitza eraberritu dituzteia da Lapurdiko hiriburuan. Baiona hiri zahar bada, erdialdeko aruan hasia izan dena. Egitura horiek behar dira zaindu, behar dira entretenitu, eta da batzutan toki batzuk piskat baztertua bezala egona dira, ez duzte ez badara lanak segitu, eta olakoetan bai gertatzen aldira egoera ikusten dituguna azken momentu horietan hor mizan perrilderako horietan emanak direnak. 15. mendekoak dira eraikin hauetako batzuk eta euren berezitasunak atxikitzea ezinbestekoa dela dio. Eraikin horiek hastapenean egina izan dira 15. mendetik goiti. Gero Baionan tokia honitzetan bezala goitituak izan dira, 18. 19. mendean berriz upatuak izan dira. Baina bakotxak badu bere estiloa eta entzatzen gira, behaz patrimonialki kontserbatzen aldiren gauzak agerian emaiteko eta berriz lehengo teknikak erabiliz, gixuzko lanak, arrizko lanak horiek berriz garbian emaiteko. Karriketatik ia oharkabean ikusten diren atarik ipi eta estuetatik sartuta, ingeniaritza lan izugarriak egiten ari dira. Horregatik, horrelako eraberritzen lanak etxe bizitza berri bat egitea baino askoz lan handiagoa dela dio Pierrek. Lehenbiziko pisua arte arrizkoak dira. Gero goititzeak badira argamasekin eginareak, behaz egurrezko zutabeak eta erdian brikazkoak betetuak direnak. Edo arteko paretak horiek ere behaz arrizkoak dira. Behaz nahasketa bat bada harria, gixua, brika eta eurra. Eta horko materialekin entzatzen gira inahala lehengo materialen atxikitzea eta berriz moldatzea, baina toki batzutan edo estatu txarrian balin bada edo ez badu bere funtzioa untsa betetzen, orduan ordezkatzen dugu eta beste material berria emaiten dugu. Pitzadurak agertzean zer egin behar den adierazi digu. Profesional bati galdea egin, eta gero dinamika emanen da martxan, jendek badakite zein behar den, badute ikuspen zabal bat, jakinez ondoan auzoan zeperze gertatu den, zer egina den, nola egina den, eta horrek ekartzen du ere
aterabide baten mentura eta ikusteko zein behar den, ea zaindu behar den eta olola utzi behar den, edo lanak engaiatu behar diren, batzuk lan txipiak dira, beste batzuk lan kozkorragoak, horiek ere piskata intzinetik ikusten dira, eta ez, bada usaian aterabide haunitz badira botatu aintzin. Une fissure, ça ne signifie pas immédiatement danger ou même pitzadura batek ez du nahita ez esan nahi arriskua dagoenik. Hala ere, zaintza lanak hirigune historikoan astero egiten ditugu. On l'a constaté nous-mêmes puisqu'on est en vigilance permanente, notamment sur le centre historique. Familia askok baina ez dute abisurik ematen, jakin badakitelako ostean etorriko diren lan guztiek dirutza balioko dutela, eta ezingo diotela aurre egin. En fait, ça monte tout le temps, on en est en gros à 250 000 euros. Lanen diru kopurua emendatzen ari da etengabe, 250.000 euro gutxi gora bera. Lau bizilagun gara, 62.000 eurotik gora bakoitzarentzat. Le moins 65 000 euros pour moi aujourd'hui. Etxea saltzea ere pentsatzen ari da, geroz eta ohikoagoa da Baiona txipiko bizilagunen artean. Niretzat ez da posible pagatzea eta ez dakit zer egin, beraz, niretzat posible da saltzea nire apartamentua. Kezka eta arrangura nagusi Baiona erdiguneko eta Baiona txipiko bizilagunen artean. Bada dinamika komertzial bat, bada onduan bizi diren jendeak, eta horiekin antolatu behar gira, berezia da, antolaketa zorrotza da, materialen ekartzeko, kentzeko, badira ordu batzu nun hartzen algiren beste batzuk ez, bada horreka berezi bat atxikitzeko. Mantentze lanak erregularki egitea ezinbestekoa dela diote. Batzuetan gertariteke mantentzen lanak erregularki egitea eta ondoko eraikinaren mugimenduengatik arazoak izatea. L'entretien est un point très important pour éviter des situations de... Hala ere bai, mantentzen lanak ezinbestekoak dira diote herrikotxetik. Azpiegiturek dute pixkat jokoa hartu eta nolaz lotuak diren, elgarri sustengatzen dute eta batzutan badira horreka biziki zailak atxikitzeko, behaz beti begizoroz batekin ikusi baritugu, horien azkartzeko. Oreka, xutik iraun eta xarma atxekitzeko. Martxoa heldu da eta horrek loratze bereziak hartzen du Hendaian euskararen alde. Izan ere, 15. Hendaia euskaraz hilabetea antolatu du herriko etxeak elkarteekin batera. 15. edizioa izango da guretzat Hendaia euskaraz. Momentu hau importanteena da. Zergatik hilabete osoa euskaraz entzuten dugu eta hitz egiten dugu ere. Asko egiten dugu Hendaian, ezta? Euskararentzat, baina momentu hau da fokus bat euskararentzat. Orduan, urte honetan izango da beti bezala oso aberatsa eta hainitza ere, haurrak eta helduentzat aurkituko dugu zerbait ikustera eta gero hitz egiteko eta ondo pasatzeko elkarrekin. Ikusgarriak, bisitagidatuak, literatur topaketak, kostaldeko herrian izango dira besteak beste, Asisko Urmeneta edota Eneko Bidegain idazleak, Maialen Errota Behere kantaria, Elirale, Bategin eta Alaben adantzetan zerki konpainiak, baita Pirritx Porrotx eta Marimoto Txpailazoak ere. Irekierarako argazki erakusketa bat hautatu dute, Disidentziak, Iker artistaren lanak biltzen dituena, Mendizolan aretoan. Gizartean edo, gizarteak jartzen como rol askokin nola puskatziaren akzioi edo como kontra itiaren akzioi, hoi da disidentzian ektzako orduan nola nire prozesuan parte izan duan como material visual guztia edo identidad visual guztia hoi da pixkat hemen saiatu nahi zen ateatzen edo bideratzen ala materializatzen basikoki bai, formatu fisiko baten. Eta euskarari buruz gogoeta egiteko halaber, plazara hausnarketa kolektiboa antolatuko du Gaztelu aretoan. Aurten gainera, beste ekitaldi garrantzitsu bat ere izango da, euskara guztizunkitzen duena, Korrika. Hendaia izango da Ipar Euskal Herriko lehen herria. Lehen egunean, martxoaren 14an, Santiago Zubitik iritsiko da euskararen aldeko lasterketa Bidasoaren alde honetara.
Baigorrin badagiro beti, iauteri garaia dela eta igandeuntan, libertimendua ospatu dute handizki. Baxe Nafarroa eta Lapurdi barnekaldian ohitura hau galtzorian egon zen, baina duela 20 bat urte berpiztu zuten eta geroztik mundua biltzen du berriz ere libertimenduak. Hemen gustu guzientzat bada zerbait, euskara erdi-erdian delarik nagusi behingoz. Izariek ikusten dute, bi aldiz uso gehiago, bi aldiz uso gehiago. Iauteri dirua izanez, irrizkarkailaka aritzeko paradak ere ez dira eskas libertimenduan. Baigorriarrak bisi-bisiak beti, eta nola, libertimendua ere berriz ere bizirik, makilariek ere toki ederra dutelarik hemen.